Sakontzeko eduki digital hori irisgarri dela bermatzeko, hainbat neurri hartu dira. Orain ikusiko da nola egin den infografia hori irisgarri izateko. Ikus daiteken bezala, hau da, lehenago aipatu den infografia, non sakontzeko jarduerak eta edukiak planteatzen diren. Bertan, berriako hainbat eta hainbat artikulu eta elkarrizketa ezberdin ateratzen dira, non Silvia Fereki, pentsalari marxista eta feminista, ikus daiteken edo gehiago ezagutzeko aukera ematen duen. Berriak baditu zenbait artikulu entzungai jarri dituenak. Horrela, bere albisteera jotzen baldin badugu, ikus genezake entzun. Hemen klikatuta, Feministak behar ditugu kalean mundua suntsitzen ari den botere kapitalistari aurre egiteko. Olaz Silva Rodrigo. Horrela, bertan jasotako edukia entzun dezake ikasleak. Honetaz gain, badaude hainbat eta hainbat plataforma nun testua audio bihurtu dezaketen. Horretako bat, Windows dugu. Horregatik, hau erabil daiteke zenbait testu audiora pasatzeko.